Ando a sabiendas de que todo va despacio y me pillan la trampilla por los pies. Sueño cuando aprieto con los ojos muy cerrados y es tu aire quien me quita la sed. Látigo de amor, tus palabras en mi espalda que se clavan como besos en mi piel. Y después voy a correr y después voy a crecer. Na, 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 na. Gaur hemen elkartu gara Gazarekiko elkartasuna aktiboa dinamikaren baitan. Dinamika honen helburua da ahalik eta diru gehien biltzea Gazara bidaltzeko. Hasi dugu martxan dinamika sindikatuekin, 30 enpresetan hasi gara diru bilketa martxan jartzen. Beste alde batetik ere udal ezberdinekin, 272 udalekin hasi gara harremanetan diru bilketa ere hori abiarazteko, eta beste alde batetik mobilizatzen bitartez. Diru hau bi helburu nagusietarako doa. Alde batetik Benjamin Netanyahu epaitzeko, uste dugu gainera oso garrantzitsua dela Benjamin Netanyahu epaitza, gehien bat etorkizunera bidaltzen ari dugun mezuagatik, oso arriskutsua izan daitekelako, bera genozidio bat ematen ari duen bitartean impune ateratzea. Horrexegatik garrantzia ematen diogu honi, eta beste alde batetik Gazan atera daitezken proiektu humanitariontzako. Hor hasi gara lanean, bai nekazari eta bai emakumeekin, emakumeen bitartez, emakume batzordearen bitartez, laguntza psikosoziala eskaintzen ari zaie, violentzia jasaten ari duten emakume guztiei, eta beste alde batetik nekazarien batzordearekin bai janaria, ura eta arropa banatzen hasi direla Gazan dagoen larritasunari begira. Eta horrexegatik kanpaina hau martxan jarriko dugu eta martxoaren 31an bukatuko da, eta horrexegatik badaukagu oraindik ere bizuma irekita, transferentziak egiteko aukera, eta aterako ditugun diru bilketa horiek martxan jartzeko. ¡Opa, Castilla! La única manera de vivir y después vive para ti, porque es la manera de vivir. Qué distante queda el tiempo del reloj, cuando el ritmo lo marca